Arraza Piriniarreko abelgorria, ondasun iturri izan dute gure ganaduzaleek antzinatik. Lanerako naiz esnetarako eta haragitarako ustiatzeko aukerarengatik, animalia bereziki preziatua izan da beti. Gizakiarekin hain aspalditik duen lotura honek oso baserriko eta molda erraz bihurtu du abelgorri arraza ederrau. Horri eta lehen aipaturiko ezaugarriei esker, abere biziki interesgarria dugu benetan. Eta garatzeko Konaspi sortu zen. Arraza Piriniarraren Konfederazioko agintariak nekazaritza arraduktibitatea areagotzearen aldeko egitarauak sustatzeko abeltzainen onurari begira. Hobekuntza genetikoaren egitaraua Zaragozako Albaitaritza Fakultatearekin lankidetzan burutzen dena. Tapenerako egitarauak hasi dira emaitzak ematen, hobekuntza morfologian zein emankortasunean. Txekorrek 7 hilabete dituztenean, titiak entzeko garaian, aukeratzen dira banakako azterketa etxe hau Sabaizan dago, Nafarroan, eta Konaspirena da. Guztien informazio genetikoa eta genealogikoa aztertzen dute hemen, eta errendimendu maila, amaren ugalketa ezaugarriak, morfologia eta arraza estandarrakiko fideltasuna. Eta guztien artean urtero 50 hoberenak aukeratzen dituzte. Azterketa honetara iristeko, iriskoek osasun kontrol zorrotza jasaten dute ohiko gaitzen kontrolaz gain, paratuberkulosiarena, eta IBR eta BVD gaitzena ere bai. Hemen hazkuntza kontrolatzen diete, eta giharreen eta hezurren garapena, hankabesoen vertikaltasunak, behiak estaltzeko erosiko dituzte. Sabaizako banakako azterketa etxeak Nafarroan osasun zein genetik aldetik berme osoko azitarako zezen Piriniar gazteak hornitzen dizkie ganaduzaleei. Baina garapen morfologikoa eta hazkuntza ezaugarri eta balio genetiko parek aberekin azterketa zentrora eramaten dituzte. Aberekineko adituek magina artifizial baten bidez biltzen diete hazia. Arraza Piriniarreko hazitarako zezen hauek ugalkortasun handiko hazia sortu ohi dute. Bildutako hazia kalitate eskakizunik handienaz aztertu eta alderatu. Egokitzat jo diren dosiak nitrogeno likidotan bestalde, bigantxa onenen hautaketa ere egiten da baita. Azitarako zezen trebeoien alabak izan ohi dira sarritan. Hautatutako bigantxak ustiategi bakoitzean albaitariak eta abeltzainak hobekuntza egitaraurako behi egokienak aukeratzen dituzte.